Ez, hola ondo ondo. Grabatzen eta ez diot ematen, ez? Ez. Holaxe da. Grabatu bi horiek behar. Bateria. Bateria bukatu zaio? Bai. Egun on. Txartela ze moduz? Bateria ondo. Iritsi zaigu guri lekuko hau eta guk arduraz eta harrotasunez heldu diogu. Eta argiki erraten dugu ez diogula lekuko hori heldu den belaunaldiari pasatu nahi. Azterketa ofizial guztiak euskaraz lortuko ditugu hemen eta orain. Etsituta nahi gaituzte, baina geroz eta motibatuagoak gaude indarrez eta burua argi. Momentu hau baliatu nahi dugu euskal gizarteari mugimendu hau babestu dezan eskatzeko. Hasteko, igande honetan bertan Herri Urratsen eta ondorengo egunetan egonen diren mobilizazioak babestuz. Euskara da bide bakarra, hemen eta orain, basoa euskaraz! Euskararen aurkako erasoak asko eta anitzak izan dira. Erasotu nahi gaituzte azterketen bidez eta erasotu nahi izan gaituzte abestien bidez. Zabal dezagun hemeroteka. Kontuz, hautsak harrotuko ditugu eta. Eta eskola garaiak ekarriko ditugu gogora duela 996 urte, 1730eko urtarrilaren 9an, eskolan euskara erabiltzea debekatu zuen Beasaingo udalak. Euskararen erabilera eskolan zigortzen duen dokumentutako lehen aipamena da Beasaingoa. Gainera, herriko maisuarekin egindako kontratuan, ikasgelan euskaraz hitz egiten zuten haurrak behar zen moduan zigortzea erabaki zuten. Ipar Euskal Herrian ere antzeko, duela 232 urte, 1784ko urtarrilaren 27an, euskara fanatismoaren hizkuntza zela esan zuen Frantziar iraultzako Barère politikariak. Salbamendu Publikoaren Batzordearen hizkuntzen inguruko txostenean azaldu zuen euskaldunek frantsesa eta lege frantsesak ikasteko obligazioa zutela. Txosten horretan euskaraz gain bretainiera, alemaniera eta italieraren aurkako mezuak ere bota zituen, pentsa. Izenekin ere arazo ugari izan dituzte euskararen etsaiek historian zehar. Duela 166 urte, 1860ko otsailaren 24ean, kale izandegian euskera debekatu zuen Espainiako gobernazio ministro Posada Herrerak. Bere hitzetan dialektoak bizirik ziren guneetan, eta berarentzat euskera dialektoa zen, errotulazioa soilik espainolez izenetara mugatu behar zela arautu zuen. Kale izenekin arazoak bazeuden, pertsona izenekin are gehiago, duela 116 urte 1910ko otsailaren 3an, haurrei izen euskaldunak jartzea debekatu zuen Kadena Eleta Gasteizko apezpiku nafarrak. Apezpikuen ustetan, abertzaletasunak gazteei adimena ilundu eta bihotza usteltzen zien. Julen, izena aldatu behar dizugu. Seguro, eh? Bueno, ikusiko dugu hori, eh? Tira, duela 130 urte, 1896ko maiatzaren 27an, telefono deiak euskaraz hastea debekatu zuten Hego Euskal Herrian. Hauxe abisatu zuten. Telegrafoetako langileak elkarrizketa eteteko zigorra aplikatuko du, bere ardura baita lokutorioetan zer esaten den entzutea. Barnetik hasi eta tuterara gure ahotsak gertu daude. Udaberrian loreak bezala loratuko gara kalez kale. Ta hitzez hitz etorkizuna berreraiki. Ta hitzez hitz dena aldatzen ikasi. Ta-tarara, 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 ta-tarara. Entzun gure bihotzaren taupadak euskaraz dira. Ta-tarara, ta-tarara. Jarrai dezagun ba izenekin, 1940ko abenduaren 2an Zornotzako hilerriko euskarazko inskripzioak kendu eta gaztelaniazkoak jartzeko agindu zuten agintari frankistek. Euskaraz idatzitako harriak kendu behar izan zituzten hauen jabeek zigortuak izango ez baziren. Heriotzean ere bakerik ez. 9 urte beranduago horixe bera agindu zuen Gernikako alkate frankista Vicente Rojok. Han ere, euskaraz idatzitako harriak kendu behar izan zituzten jabeek zigortuak izango ez baziren. Eta entzun hau, duela 81 urte, 1945ko urtarrilaren 24an, itsasontziei euskarazko izenak jartzea debekatu zuen gobernu frankistak. Industria eta Merkataritza Ministerioak aginduta izan zen, Espainiar nazioaren batasunaren aurkako sinbolotzat jotzen zituzten euskal izenak eta gaztelania inposatu zuten, ehunka itsasontziren izena aldatu behar izan zuten. Gaur martxoak 18 eta portuak bi barku, noiz erori da sabaia, ta nola ez naiz ohartu, bizitzak eraman zaitu, zen eraman lekuraino, zerua ez dago argi, zerua ez dago laino, hau alak nahi eta hain zabiltza, hau ahul, hau alokatu horrek egin zaitu ahots ahul, eguzkiari huluka. Eta hemen efemeride borobil bat duela 260 urte, 1776ko azaroaren 1ean, euskarazko argitalpenak debekatu zituzten Espainiako estatuan. Zehazki, Agustin Kardaberaz jesuitak idatziriko Loiolako San Inazioren bizitzari buruzko liburua inprimatzea debekatu zuen Arandako kondeak, euskaraz idatzia zegoelako. Era berean, kondearen baimenik gabe gaztelania ez zen hizkuntzetan liburuak inprimatzeko lizentziarik ez zela emango zehaztu zuten debeku agirian. 90 urte, 1936ko abuztuaren 11an, frankistek euskarazko liburuak erre zituzten Tolosako Plaza Zaharrean. Hiri hartu berritan, Isaak Lopez Mendizabal kultur eragilearen liburuak eta argitaletxea arpilatu zituzten, udal liburutegiko eta eskoletako euskarazko liburuak bata bestearen gainean jarri eta su eman zieten. Goiuri utzi abesteari eta kontuz, ea preso eramango zaituzten. Duela 61 urte, 1975eko martxoaren 28an, euskaraz abesteagatik atxilotu zituen Guardia Zibilak gazte ondarrutar batzuk. 15 eta 17 urte bitarteko gazteak ziren eta tiro abesten ari ziren bigarren karlistadako kanta baten moldaketa abertzalea. Eta Ondarrutik Lekeitiora, duela 39 urte, 1987ko apirilaren 11an, Ertzaintzak bi lagun atxilotu zituen Lekeition haiekin euskaraz hitz egin nahi izateagatik. 2 egun egin zituzten kuartelean, agenteekin gaztelaniaz mintzatzeari uko egin ziotela. Bueno, atxilotzen banaute etorri nirekin epaitegira, eh? Duela 24 urte, 2002ko abenduaren 17an, istiluak izan ziren Baionako epaitegian zuzen eta demoetako bina kideren epaiketan, euskaraz deklaratzea ukatu zietelako. Akusatuei babesa adieraztera joandakoek eserialdia egin zuten eta poliziak gas negar-eragilea erabili eta kolpeka bortitz atera zituen. Txomin Teien euskaltzaina arnasa hartzeko zailtasunekin eta gazte bat larri eraman zituzten ospitalera. Eta gaur hona ekarri gaituen arrazoiarekin oso bat datorren efemeride bat aipatu nahi dizuet. Duela 50 urte, 1976ko abuztuaren 28an, batxilergoa euskaraz egin nahi izatea ergelkeria zela esan zuen Espainiako presidenteak. Paris Match aldizkarian egin zioten elkarrizketa Adolfo Suarezi eta ergelkeria zela esateaz gain hauxe esan zuen. Lehenik aurki iezazkidazu kimika nuklearra euskeraz irakasteko gai diren irakasleak izan gaitezen serioak. Bilboko Unibertsitate Autonomoko fisika irakasle Joserra Etxeberriak honela erantzun zion publikoki presidenteari. Posible da, eta bi gauza baino ez dira behar horretarako. Pertsona batek euskaraz jakitea eta fisika nuklearra jakitea. Bum! Ba horixe izango dugu gaur hizpide, hezkuntza eta euskara. Bernat Etxepare Lizeora etorri gara, baxoa euskaraz egin ahal izatea eskatzen duten ikasleekin hitz egitera. Naroa Urrizaga, Haize Urrutikoetxea eta Joane Larre etorriko dira gure mahaira. Baina irakasleak ere elkarrizketatuko ditugu, interesatzen zaigu jakitea beraiek ere zer pentsatzen duten. Lagun gehiago ere gonbidatu ditugu gurera, noski Maider Zigarro abeslaria etorriko da eta agian zerbait abestuko du. Eta eleaniztasunaz bere osotasunean hitz egingo dugu, ze onura ditu txikitatik bi hizkuntza edo gehiago jakiteak. Nola eragiten digu, horretaz ere arituko gara. Entzuleok, maiatzak 12 ditu gaur eta aste artea da. Ongi etorri guztioi bigarren kafera Naiz Irratian zarete eta gu Bernat Etxepare Lizeon eta hau jendez gainezka dabil. Egunon guztioi, plazer bat gaur hemen zuekin aritzea. Nahi baduzue gurekin dantza egin. Zuekin, entzule, ikusle eta publiko zaretenok, Goiuri Ezeizarandia, egunon? Egunon! Eta zuekin, Julen Goikoetxea Orbegozo dagoeneko zure jertseak jaso ditu, lorak. Jasotzen ari gira, bai, gaiak guk ere jasotzen ditugun. Egunon! Hizketan ari zaizuen hau Iñigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1180garren edizioa du. Goizak 10:22, maiatzak 12 eta esan da bezala hementxe gara Bernat Etxepare Institutuan, Bernat Etxepare Lizeoan, zuekin hurrengo bi orduak igarotzeko asmotan, zuekin eta bertako protagonistekin. Irakasle, ikasle eta bestelakoak ere izango dira gurean eta argitu beharko digu Maider Zigarroak gitarra ekarri ote duen. Ekarri du, ezta? Dena ondo. Hasi gaitezke hemen proposamenak egiten. Ea ikasleek gero 12 laurden gutxiagotan nahiko duten gurekin batera mendian gora haritza kantatu, Maider, hori bada aukeretako bat, ezta? Zatoz, zatoz gurera, Maider, hor bildu gure mikrofonotara. Esandakoa entzuleok bigarren kafean zaretela, Naiz Irratian, gu pozik, estu-estu, teknika guztia behar den tokian, kokatzeko, baina martxan gara, irudiz ikusten gaituzue, entzuten gaituzue, egurrezko mahaia dugu eta zura ikutuko dugu ea ba, arazorik gabe aurrera egiteko moduan ba ote garen esandakoa. Ongi etorri guztioi, bagoaz gaurkoa abiatzera. Segituan aurkeztuko dizuegu Maider Zigarroa, baina maite duten tartean ere kokatu beharra daukagu Goiuri, eta gaur, hemendik berezi ari gara, baina ezin, uko egin, ezin salto egin, 1180 programa hauetan gure izan ditugun maite duten, tarteari. Zein da zure maite duta, Goiuri? Ba, begira, hona etorrita, nahiko argi zegoen, ez, zer esatera nindoan. Ba, maite dut horrelako arriskuak, hartzera ausartzen diren ikasleak, hona etorri gara, desobedientziarako deia egin dutelako instituto hontako ikasleek, nahiz eta jakin horrek ondorioak izango dituela, beraientzat, eta horixe da nere gaurko maite duta, ez? Eskubideen alde eta borroka zabal edo handiago baten alde, beraien, gorputzak, beraien burua eta beraien izen abizenak jartzen dituzten horiek guztiak maite ditut. Zaintzaileen greban lanera joaten ez den garbitzailea bezala, baxoara, joan eta euskeraz erantzungo duen, ikaslea, edo beste edozein, greba edo botere erakustaldien aurrean, oihu eta orru egiten duen hori, ez? Ba, beraientzat nere maite duta. Julen Goikoetxea Orbegozo, zure maite dutak uste dut itxaron egin beharko duela. Entzun, entzun. Saiatu naiz sinkronizatzen entzuten ari garen azterketak euskeraz Xutiken kantu hau. Hemen Bernat Etxepare Lizeoaren jolastokian entzun daiteke, baina guk zuenean zuzenean ere jarriko dugu. Hementxe ari gara esanda bezala, kantu honek ere bidali ditu ikasgeletara ikasleak, gero berriz ere gurean izango ditugu, baina azterketak euskaraz Xutiken kantu honekin, Juleni bere maite duta ere, eskatu behar diot, Julen. Hala, ba, ni, begira, maite dut, ez dakit, estimatzen duzun jendeari gauzak asko poztu gintuen, larunbatean finalerdia jokatuko du, eta ea, ba, finalera sartzeko sortea badagoen, baina igandean, atzo ere aipatu zenuten, Bidasoa itzulia jokatu dela asteburuan, eta igandean hirugarren eta azken etapak, ba, amaiera, ez dakit, xelebre xamarra edo izan zuen, azken kilometroetan, ba, taldetxo bat heldu zen, helmuga inguru horretara, baina azken kilometroaren barruan, liderra, ordura arte lasterketan lider zioanak eroriko bat izan zuen. Eta helmugara atzerapenarekin iritsi zen, eta atzerapen hori aplikatu ezkero, ba, itzulia galdu egiten zuen. Kontua da, ba, epaileak elkartu zirela, ea erorikoa zergatik izan zen, bueno, entzuleei azalduko diegu, eroriko bat izaten denean azken kilometroen barruan, ba, badagoela arau bat esaten duena txirrindulariei, ba, denbora berdina erorikoan izan diren txirrindulariei, ba, irabazleen denbora bera edo sartu diren taldearen denbora bera ematen zaiela, baina hor ere badaude ñabardura edo salbuespenak eta horietako bat bada, ba, erorikoa txirrindulari batek berak eragin baldin badu edo bakarrik bak erori baldin bada, ba, ez zaio lege hori edo arau hori aplikatzen eta orduan ba, eztabaida zegoen epaileen artean, taldeetako, ziklisten artean, zuzendarien artean. Kontua da etapa bera, ba, gure etxe honetako lagun ere baden Ander Altuna taldeak zuzentzen duen finisher taldeko ziklista batek irabazi zuela, eta ba, une batean ikusi nuen Ander, inguratu zitzaidan horrela, eta non daude epaileak, eta oso serio Ander normalean, bueno, pertsona serioa bada, baina hain serio behin ez nuen ikusi, eta pasa zuten ia ordu betean eztabaidan, ba, nori emango ote zioten, nork irabaziko ote zuen, eta azkenerako behintzat epaileek egin zuten interpretazioaren arabera, ba, ordura arte lidertzenari galdu zuen denbora, eragin egin zioten, galdu zuen denbora hori sartu egin zioten, beraz, azkenerako, ba, Ander Altunaren taldeko Lajarinek irabazi zuen, eta gero, ba, Ander Altuna irripartxu bat ikusteko aukera izan nuen, eta ba, poztekoa da ez, une estua pasako zituzten, eztabaidan ariko ziren, baina azkenerako, ba, estimuan dugun Ander Altunaren mesedetan atera ziren gauzak, eta horixe maite dut, ba, estimatzen dudan jendeari gauzak ondo dazkionean. Galdu nahi ez badek, ezin gaituk erretira. Besoak zabalik, hezea zalean, adrenalina zainetan. Jakin bazenu zure bihurri aurpegi hori, zenbat gustatzen zaidan. Besoak zabalik, hezea zalean, adrenalina zainetan. Bihotza gidari dugunok ez dugu inoiz iparrorratzik eskutan. Suzko erroberak bihurtzen gara. Suzko erroberak gauaren babesean. Ba, entzuleok nik, nere maite dut ere kontatuko dizuet, segituan, irakasleen presentzia izango dugu gurekin, hemen Bernat Etxepare Lizeoan, baina Maider Zigarroa, ba, ekarri dugu gureraino eta agurtu behar dugu orain mikrofonoa ja martxan dugula. Maider, egun on? Egun on. Zer moduz zara? Ah, ondo, hemen izaitea zuekin borroka hortan ere, bai. Biziki pozik bai. Eskertzen dizugu gaur gurekin bat egite hau, Maider, aipatu genuen atzo, eta gero ariko gara zurekin, ez, euskararekin zerk eta nola lotu zaituen, zerk eta nola lotzen dituen zure semeak, eta zerk eta nola egiten zaituen kantu eginarazi, baina gaur kantu bat egingo genuela hori adostu dugu, ez daukaguna garbi, uste dut ez zuk ez nik, ze kantu egingo dugun, ze kantu egingo duzun. Ah, ebe, depende ere, ez baldin bagira bakarrik izanen, zertako ez egitea mendian gora aritza gurekin parte hartzaileak atxemaiten baldin baditugu, hobe. <laughs> Ba, saiatuko gara ikasle batzuk behintzat, eguerdiko 11:15 gutxiago inguru horretan, ea hemen, bueno, ba, gure set inguru honetan uki ditzakegun, eta mendian gora aritza elkarrekin abestu denok, nolabait, bueno, ba, gaurko saioaren aldarrikapen konstante horretan, modu goxoago batean, amaitzeko. Baina posible baldin bada, ze azterketa garaian dabiltza, gaur, noski lehentasuna ere badu, baxua euskeraz egiteko aldarrikapen horrek, eta ikusiko dugu, baina Maider gero zurekin ariko gara, bai musikaz, bai euskaraz, bai halako aldarrikapenetaz, eta erabakiko dugu <laughs> nondik nora abestu. Ari gara gu hemen maite ditugun gauzetaz, galdetuko dizut. Zer maite duen Maider Zigarroak? Uf, hainitz gauzak maite ditut, hor, egia erraiteko argi dutala, herri urratsetik ateratuz. <laughs> Euskarazko gauzak, euskarazko, partekatzaileak nola erran, hori bai, ukitzen hau hainitz, sustraiak sakontzen ditu hainitz. Ba, Maider Zigarroa eskertzen dizugu gaur gurekin egotea, nahi baduzu gitarra horren bila joan, guk saioarekin aurrera egingo dugu eta gero izango gara berriz ere. Ados, mila esker. Eskerrik asko, ba, entzuleok, Maider gurekin izango dugu ondoren esan da bezala, Suzko erroberak ari ginen entzuten, bulegoren, kantua, baina aurrera egin behar dugu eta aurrera egiteko nik ere nere maite duta kontatu beharko dizuet, eta bitartean, ba, uste dut, gonbitearen aroa eta haizeri egingo diegula gure setean, eseritzeko, eta, ah, ez barkatu, irakasleen txanda dugu orain, ezta? Hemen ni ari naiz, ordenak aldatzen eta esango nuke oraintxe Garikoitz eta Xoleren txanda dela gurean, beraz, hurbil daitezela eta nik bien bitartean, esandakoa, nahi nuke nere maite duta ere, ba, elkarbanatu, zuekin, Julen, Goiuri eta baita gure entzuleekin. Pixka bat, bueno, Goiurik ondu duen maite dut horren harira ere esango nuke, ba, maite dudala, ez, ikustea badagoela gazteen artean militantzia, badagoela gazteen artean borrokarako grina hori, badagoela justua ez dena aldarrikatu eta gainera aldarrikapen horietan kosteak asumitzeko, minak eta zauriak asumitzeko, indar hori, kemen hori, ba, aipatzen dugun bezala, ba, gauzatzen ari diren borroka hau ez delako dohainik eta borrokak ere zentzu horrelaxe hartzen duelako, ez, ba, koste bat, duenean, ondorio bat duenean, eta beraz nere maite duta zalantzarik gabe eurei, eta bide batez, maite dut, horrelako, bueno, ba, egoera baten aurrean, ba, irratsaio bat egin, irratiaren eta uhinen, indar txiki hori ere baliatu, ba, hona Baionara etorri, eta lotzeko eta josteko, ba, eurak aldarrikatzen ari diren hori gure entzuleekin. Gaur Aitz Ostolaza bateria jole eta lagunak hemen, bueno, ba, lizeoan, lanean diharduena hurbildu zait, enekien hemen topatuko nuenik, aspaldiko laguna dut eta esan dit, Iñigo, hegoaldean badakite baxoa zer den? Bueno, Aitz, ba uste dut horrexegatik irratsaio hau gaur, hemendik egiteak ere bazuela zentzua, ba gure entzuleak, mugaren alde hontara iparraldean baditugulako, baina hegoaldean ere bai, eta uste dut entzuleok gaur, akaso azkeneko asteetan entzun duzuen ikasleen aldarrikapen hori hobeto ulertzeko aukera paregabea izango dugula hurrengo, ba, ordu eta erdi honetan. Goizeko 10:35 minutu, ba, esandakoa, maite dugula hemen egotea gaur, eskuzabal hartu gaituzte, eta bagoazela aurrera. Erdigunean begiak, bazterrak eta egiak, txikiak txikiegiak, mintza daitezela periferiak, zergatik ditugu erdigunean begiak, ahazten ditugu bazterrak eta egiak, zerote gira gu, txikiak txikiegiak, ez denez berandu, mintza daitezela periferiak. Ezagutzean korronte orokorra hartu bide zidorra, izanagatik sendoa gogorra, adarrik ez badu hutsik da enborra, EAE ez da derrigorra, EAE izatea zilborra, ez zenuten antziko horra, Nafarroarekiko dugu zorra. Gure korapilotan gu borrokan, hain modu prekariotan, ez dira gutxi lotan, gu zilotan, hau ezin da utzi hortan, ulertzera iritsi nahi dut lehen bizi, gu zergatik bi mundutan bizi, aurreiritzi itxi hoiei hobe zaie atea itxi. Gauzak aldatzen dira mantxo, gaur ta atzo, jaso dugunetik eraiki gira, begira, nola ez egin paso, ustezko euskaldunek ere deitu banaute gabatxo. Horiek erkidetik, guk gure erpinetik, ez goaz bide berdinetik, izan ekinetik, nola ezinetik, egiten dugu girenetik, horien aldetik, horien taldetik, baztertu gintuzten estalpetik, eguzkia baino gehiago ateratzen ari da ekialdetik. Erdigunean begiak, bazterrak eta egiak, txikiak txikiegiak, mintza daitezela periferiak, zergatik ditugu erdigunean begiak, ahazten ditugu bazterrak eta egiak, zer ote gira gu, txikiak txikiegiak, ez denez berandu mintza daitezela periferiak, zergatik ditugu erdigunean Hodeien periferiak ari gara entzuten, Hodei Barrosoren periferia kantu hau askotan, bueno, gure saioan entzun duzuena, zuzenean ere Hodei gure elkarrizketa akustikoetan elkarbanatu zuena, baina gaur periferietan ez, gaur, gai izan nahi dugun, borroka honen erdigunean kokatu gara, eta segituan esan da bezala, Bernat Etxepare Lizeoko irakasleekin, hizketan aritzeko aukera izango dugu entzuleok. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian, bigarren kafea. Ba, entzuleok bagoaz aurrera esan da bezala, eta Garikoitz Mujika eta Xole Mariluz, bueno, Bernat Etxepare Lizeoko irakasleak gurean, ditugu. Egun on eta ongi etorri bioi, bikote. Bai, mila esker, berdin zuei ere. Bai, egun on. Zer moduz zarete? Ondo. Ongi. <laughs> Ari gara hemen aipatzen, borroka ari gara hemen aipatzen, aldarrikapena ari gara aipatzen, nolabait ikasleen, bueno, ba, euskeraz, aritzeko eskubide hori, eurak protagonista eta gaur, goizeko 11etan, gurean izango ditugu, ba, hiru ikasle, lehenengoko bi eta terminaleko bat. Baina nahi genuen zuekin ere aritu, ze horrelako, ez dakit, mobilizazio bat, horrelako, ikasleen, erreakzio bat ikusten denean, ez dakit irakasle bezala zer sentitzen den, batetik akaso harrotasuna, bestetik ea ba, ze ondorio dakartzan honek, borroka hau ez da berria bestalde, zuei ere beste modu batzuetara akaso egokitu zaizu iraganean. Bueno, konta iguzuen nola sentitzen zareten, gu azken astetan behintzat bizitzen ari garen berri eta, bueno, ba, borroka hauen inguruan. Bueno, Bai. nik lehenik esan nahi nuke harrotasuna, zeren gainetik, lehenik, hori, hainitzetan aipatzen da, ba, gaur egun jendartean ere gazteriaren inguruko hainbat kezka eta hori ziklikoa dena, ez dena berria, beti, aurreko belaunaldia ondorengo belaunaldiaz, hala kezkatua da. Bai, ez da? Beti, beraz uste dut hori ziklikoa dela. Baina hala, funtsean gauza sinple bat gertatzen ari dena, hain sinplea ez dena, eta hemen, ba, erabat, bidegabea den egoera baten aintzinean, ba, gazte batzuek, ba, ahotsa altxatzeko eta, ba, borrokatzeko eta desobedientzia zibilera jotzeko erabakia hartu dute. Eta hori usten dut, jendarte batentzat, ba, biziki sintoma sanoa dena, eta irakasle bezala, ba, espiritu kritikoa eta hainbatetan aipatzen ditugun gaien aintzinean, ba, horren sintoma bat, eta horregatik harro gaude. Bai. Xole? Bai, zer eta gainera gure hizkuntzaren alde eta ikustea gazteak ari direla horren alde ere, hau ederra da. Zeren ezkinan ematen du atxikiak direla, nahi dutela lortu justu euskararen aldeko ahal duten guztia, erran nahi du eskubideak eta mintzatu eta ikasketak segitu eskuaraz. Eta lotura txiki-txiki bat egin nahi nuke aintzineko Hodeien, kantuarekin, anekdota txiki batekin. Bere anaiak, ezin izan zuen, joan, lehen urtean, hegoalderat ikasterat, alta ikasle brillantea zen, baina garaian konplikatuagoa ere, zen eta sartzeko nota oso oso handia behar zen sartzeko hegoaldean. Hemen frantsesez pasatu zuen baxoa, dena frantsesez, nota oso ona izan zuen frantziar estatuko, baina ez nahikoa sartzeko, hegoaldean. Gero hemen egin zuen urte bat frantsesez, iparraldean baina frantsesez, eta gero lortu zuen hola sartzea hegoaldean, eta biziki ibilbide polita egin du dena eskuaraz, eta bistan da, brillante zen, ondorioz ikasketak ere araberakoak egin ditu. Baina ezin izan du sartu. Eta hori da azkenean dugun traba handi handi. Hor, gaurko sarreran aipatzen aritu gara, ez, bueno, mendeetan gure hizkuntzak izandako debekuak, hegoaldean Espainiar estatuaren menpe eta iparraldean Frantziar estatuaren menpe, debeku horiek, instituzioen jarrerak eta ezberdinak izan dira garaiaren arabera, baina bada lerro amankomun bat eta izan da urraketa horiek eman direla. Eta hemen lehenengo ñabardura, urraketa ez dela berria, alegia, zuk oraintxe aipatu duzun adibidean ikusten da, bueno, iparraldean euskeraz aritu nahi eta bizimodu ikasketa prozesu bat euskeraz egitea, zaila izan dela hamarkada eta hamarkadetan, eta ziurrenik euskeraz ikasteko aukera bermatu eta indartu den heinean desoreka hori nabarmen ari dela nolabait zauria sortzen, ez? Bai, hor bada erroko arazo bat, ez? Eta da, bo, hala, Parisetik egiten dira legeak, estaduan, hizkuntza bakarra balego bezala, eta hizkuntza hori gaina dominantea, eta hola eraiki dute frantses identitatea ere, ez haien nortasunaren handitasunetik, baizik eta besteak gutxiestetik, eta bo, hori, ez gira historia kurtso baten hasiko, baina 19. eta 20. mendeko historia ikusten baldin bada, ez dena frantses estatuko prozesua bakarrik, hortan aipatu duzuen bezala antzekotasun izugarriak daude estatu espainolaren eraikuntzarekin edo imperio britanikoaren eraikuntzarekin, eta abar. Kontua da, erroraino sartua dute frantsesa, hizkuntza biziki garrantzitsua eta handia dela, eta gurea, azpi hizkuntza bat eta edo ez dakit nola kalifikatuko duten, ba, hala. Eta horrek sortzen du erroko arazoa, beraz estatuan euskara ez da ofiziala, etengabe beti ari gira hemen, borrokan aldarrikatzen espazioak, borrokatzen, atxikitzen, eta horregatik, momentu metafora hori egin zelarik, berbeta euskara zen borrokan, oihaletxearen metafora aipatzen zen Lander Garrok egin zuen filman, funtsean, beti gaudelako ekaitz baten erdian, oihaletxe batean, eta beti dardaizo horretan gabiltza, eta hori da orain ere gertatzen zaiguna. Beraz, jarraitu behar dugu, ze esperientziak erakusten digu, gure egoskortasun horrekin, euskaldunok historian forjatu dugunarekin, pixkanaka pixkanaka gauzak aitzinatzen ditugula. Eta ez da borroka berria, baina segitu behar dugu, ez dago alternatibarik. Bai, hor, aipatzen nuen lehen, bueno, Aitz lagunak aipatu didala, Iñigo hegoaldean baldakite, baxoa selektibitatea edo dela. Zen, ez dakit denek badakiten, ez dakit zehazki ere esan daitekeen selektibitatea bera denik, aldeak ere badirelako, horrexegatik aipatu dut ez gaur leheneko ikasleak izango ditugu, eurek, bueno, baxoaren, azterketa izango dute, terminalekuek ere, hemen hegoaldeko batxilergoaren pareko hori 3 urtetan edo egiten da, lehenengoan bada, baxoa egin beharra. Bueno, badira xole, ñabardura batzuk, desberdintasun batzuk, baina finean, lehen, Hodei anaiarekin aipatu bezala, unibertsitaterako sarbidean egin beharreko azterketa bat da, ez da? Hori da sarbiderako ematen duen azterketa, pasaportea edo bidaiatzeko, segitzeko, hori da. Eta hastean aipatzen bainuen, oztopoak izan zirela, eta badira, bainan ere aintzin pausoak ere izan dira, eta justu, lortu izan dugulakotz, akordioak eta aintzinarazten adibidez unibertsitatean eta sartzeko, Hego Euskal Herrian eta, bainan hori hainitzetan da izerdi handiarekin eta borontate kontua, eta hor ere ikusten ditugun oztopoak azkenean bada ere borontate kontua, eta hor da politikoa, ematen nik, bon, hori da nere irakurketa bat, bainan hizkuntza sakratua da frantsesa, hastean erraten zuen bezala Garik, eta nazio frantsesa, horiek erraten baitute estatu bat nazio bat, eta eraiki dute horrela, azkenean, gaineratiko hizkuntza guztiak, baztertuz eta frantsesari alimaleko lekua eta leku bakarra ezarriz, eta orduan pareta horren kontra askotan aurkitzen gara, bai. Bai, baina esan gehituko nuke agian ere, ze pareta hori hor dago, baina kontua da pareta mugitzen ari dela eta ez zentzu onera, baizik eta zentzu txarrera, eta inboluzio batean gaude. Hor beste behin frogatzen dugu irabazitako eskubideak ez direla irabaziak, Ez direla eta ez direla, atxikitzen betirako, hau da, jendarte ez dela progresio bat etengabe beti hoberentz doana, argi eta garbi, matematika bi mila, hemeretzi hogeira arte aurreko baxoa indarrean zelarik, Matematika euskaraz egin zitekeen, esperimentalki, baina euskaraz egiten uzten ziguten, historiografia egiten zen bezala, eta 2020tik moztu digute hori. Beraz, hor egia da hitz joko batekin eta jokatu zuten, eta hala, lortu zuten estabilizatzea orain 2026an berriro matematikako froga matematika deiturik eta dena sartzen dute, eta hor, hala, aurrekoan egin bazitekeen, beraz, egin da 2019 arte bazen aski zuzentzaile, bazen dena haien baso nazionalaren arabera antolatua, irizpide guztiekin egin zitekeen, 2026an, ezin da egin. Eta hor da, hala, atzera pauso hori argi eta garbia, eta berdina pasatzen zaigu ahozko handia deitzen duten frogarekin, funtsan ahozko bat da, epaimahai baten aintzian egin behar dena. Badugu idatzia sehaska eta Hazkunde Nazionalaren hitzarmenean ahozko horren parte bat euskeraz egin daitekena, eta ez dute exekutatu nahi, eta alta haiek sinatu dute. Eta beraz hor ikusten da tematze etengabe bat eta jarrera politiko hori, baina gainera antzeruntz, beraz horregatik esaten dugu momentu batean, aski, ezin dugu atzera gehiago egin. Bai, eta jakinez hor, azkenean hemen funtzionatzen dugu osoki eskuaraz, 3 urtez. Eta heldu da ekaina, eta bat batean ilegalak gara. Ez, azkenean normaltasun batetik, pof, bilakatzen gara anormalak, edo ez dakit, egoera anormal batean hasteko. Eta hori izigarria da, bai ikasleentzat eta guretzat ere, eta frustragarria zen azkenean guk erakasten dugu gure hizkuntzan, prestatzen ditugu, eta bat batean ezin dituzte frogak egin haien hizkuntzan. Eta ezin dira ebaluatuak izan ber baldintzetan. Hor bada arazo bat, orduan berdintasuna aipatzen delarik, hor ez da bermatu hasteko, hola funtzionatuz. Aipatzen ari zareten inboluzio hori akaso bada, Bidasoako muga hori nolabait, zeharka, gurutzatzen duen, gai bat, ez? Alde bakoitzean bere berezitasunekin eta noski oso bestelako egoeretan, hegoaldeko ikasleek euskeraz egin dezaketelako euren ikas bide hori, akaso ez nahi genuken, berme guztiekin, baina bai berme batzuekin, baina inboluzio hori ere badago bertan, ez, eta bada ziurrenik garaiari lotutako eta garai politikoei lotutako zerbait, eta hor erresistentzia espazio horiek hartzen dute, ez, bere biziko zilegitasuna, eta ez ikasleen aldetik bakarrik, ez, ahozko handien esaterako bada ikasleen aldetik ere halako erresistentzia keinu bat azken urtean egin dena, euskeraz, badakit nolabait irudikatzeko modua, ikasleak eta beste epaimahaikideak adostuko balute ahozko handi hori euskeraz egin ahal izateko, nahiz eta hau Frantziako baxoaren, testuinguruan ere ilegala litzateken, baina egiteko aukera, egon da edo gertatu da, ezta? Bai, hori da, orain dela 2 urte, ikusirik, hitzarmen hori hortzela, Ipar Euskal Herriko 3 saretakoak, bai ikastoletan gabiltzana, gure kasuan bezala, baino bai, eskola publiko frantsesean edo giristinoan, irakasle dabiltzan irakasle euskaldunak, elkartu ginen, borondate hori gauzatzeko, aitzakiarik ez dagoela aldarrikatzeko, eta beraz, epaimahaietan, irakasle euskalduna zelarik, beraz belarri prest aho bizi txapekin jokatuz, eskubide hori praktikara eramateko. Hor sartzen da zitalkeria martxan, ze hori egin genuen orain dela 2 urte, zer izan da estadoaren arrapostua urte bat geroago? Ez dute irakasle euskaldunik konbokatu. Eta hor da, beraz, ikusten da zinez nola arte joaten ahal diren. Ez da, ezintasun bat dagoela, ezintasun politiko bat dago. Bakoitzak bere mamuekin, eta hor, azkenean desobedientzia hori mozteko, horretaraino iritsi dira, ez konbokatzeraino irakasle euskaldunak. Eta hori haiek antolatzen dutenez froga, hor 31 eskutik haiek dute. Xole saioaren hasieran, entzun dugu eta gero, ikasleek eurek izango dute ahotsa hemen gure mikrofonoetan, baina duela 10 bat egun, oraintxe buruz ez dute gogoan, pare bat aste labur izango dira, ez, agerraldi batean esan zutela, euskara da bide bakarra eta guk, hemen planto egingo dugu eta neurri hauek, hartuko ditugu. Neurri horiek ondorioak ere badituzte, lehen aipatu du, Garikoitzek harrotasuna. Ez nizuke zuri kezkaren, zama hori esleitu nahi, baina ez dakit kezka hori ere badagoen, neurtua dagoen, zein ondoriotan eta zein ez, hori ere ikusi dugu ikasle batzuk esan dutela, guk gure etorkizuna erabat baldintzatu nahi ez, bat egingo dugu mugimenduarekin, baina,. Akaso ezin mutur-muturrera eraman. Bueno, nola bizi duzue? Ez dakit, txanponaren beste alde hori, arriskuarena, kezkarena, ardurarena. Bai, bo, gu heldu bezala ezin diegu erran zer egin behar duten eta zer ez duten egin behar. Hori haien hautua da. Eta aldiz guk haiekin neurtzen dugu ze ondorio izan daitezkeen eta, zen, idea ez baita haien bidea oztopatzea ere azkenean, nola erran, horiek ez dira horiek hobendunak azkenean. Eta orduan, hori, guk haiekin argiki, begiratu dugu eta heldu bazaizkigu galdezka, begiratzen dugu ean orientazioan izaten ahal den ondorio edo ez. Eta gero haiek neurtzen dute, zena azkenean horiek izanen dira idatziko dutenak. Arriskua hemen atzera bueltarik gabekoa da. Azterketa euskeraz egiteak suposatzen du zuzenean azterketa hori ez gainditzea, edo badago malgutasun espaziorik hor? Orduan, bo, jada bada malgutasun espazio txiki bat, ez? Ba, hori da esperantza, ez dakit, ikusi beharko dugu ze jarrera hartuko duten ze, bo, esan dute, hala, frantsesez idatzi behar dela eta erantzun behar dela. Bo, nik oraindik espero dut positibo, pertsona positiboa kontsideratzen naiz, beraz espero dut parean diren horiek oraindik Empatia ariketa bat egitea. Bai, eta ez dituztela haien buruak oraindik katramila handiago batean sartuko. Zeren eta azkenean zer da, euskeraz idatzia dagoelako ez zuzentzera joanen dira, eta ondorioz zeroak jartzera, eta ondorioz adibidez hor haien oinarrizko legeak ere, bala, adin txikikoen eskubideak, bete beharrak, ba, hala, ukitzen ditu gauza hainitz, haien hizkuntza eskubideak, haien ikasteko eskubideak, horiek denak ukitzen ditu, beraz, zinez joango dira horretaraino, nik espero dut ezetz, eta ondorioz, desobedientzia ekintzaren aintzinean, ba, parekoek ere, ba, azkenean gauza sinplea egin behar dute, ze badara aski masa kritiko zuzentzeko, zuzen ditzatela azterketa horiek, zifrak harabeak dira, matematika irakaslea naiz, beraz hor ez dute haiek ere arazo handirik izanen, eta gero, ba, hala, ba, gaude aski matematika irakasle Ipar Euskal Herrian, haien irakasle izan gabe azterketa horiek zuzentzeko, beraz, zinez badute aukera eta espero dut egingo dutela eta ez direla katrapilatuko. Bestela, ba, bai, hori da haien erabakia izanen da, ba, zenbateraino joango diren kaltetzera azterketa horrei dagokion zuzenketa zuzen hori egin gabe zer nota jartzera, ba, ikusiko dugu. Ikusiko dugu. Gero, koefizienteen aldetik pisua ez du pisu handia. Nik erranen nuke zoritxarrez, zeren lehen matematikak pasatzen zituztelarik eskuaraz, koefiziente handiko ikasgai bat zen, baina zeren hor badire bi matematika, bada matematika denentzat, eta hor koefiziente txikikoa, hau da gaur egun jokoan dena. Orain, nola erran, ikasketa zientifikoak segitzen dutenek, horiek frantsesez dena den pasatu beharko dute. Terminalean, bai. Terminalean. Beraz, hori da. Beraz, ez dute arriskuan ematen haien basoa, kasik ez. Hor, zalantza txiki bat da, bon, bat ze nota nola hartua izanen den, eta bi orientazioari begira hortakotz hori lantzen dugu haiekin, hala, eskatuz geroz, ze ondorio izan daitezkeen, eta hola. Hala. Eta, bueno, Berriro entzuleak, kokatze aldera edo, ez, aipatzen ari gara, ba, lehenengo kurtsoko edo lehenengo urteko baxoa hori, terminalekoa berriz hirugarren kurtsokoa, hirugarren kurtsoko hori aipatzen ari zarete, matematika espezifikoago hori frantsesez egin beharko dela. Hori da, bai, hori aipatu nahi nuen, azkenean, historikoki lortu ginuen historia geografia, lortu ginuen matematikak eskuaraz, beraz uste ginuen, nola erran, bide polit batean sartua ginela eta ondoko gaiak ere etorriko zirela. Eta hor, Garik erran duen bezala, ez dira etorri eta are gehiago kenduak izan dira. Beraz, gibelatze bat sentitu dugu, baina jakin behar da hor badituztela froga batzuk, hor guai pasatuko dituztenak laster, froga oso importanteak haientzat, koefiziente handikoak, eta horiek denak frantsesez pasatu behar dituzela, eta guk prestatzen ditugula eskuaraz. Horra. Eta, alo, bistan da bukaeran eta hala ere neurriak hartzen ditugu, ez kaltetuak izateko eta baldintzak lortzeko pasa ditzaztela frantsesez, baina. Hor ere, ezin dute, azkenean 3 urtetan entrenatu dira hizkuntza batean, haien hizkuntzan, eta ukatua zaie pasatzea hizkuntza hortan. Bai, esango nuke, ulertzeko pixka bat azterketaren egitura, 40% kontrol jarraikia da, beraz, hala, 3 hilabetean egiten diren azken 2 urtetan, batxilergoko azkenen 2 urtetan egiten den noten bataz besteko horrek, 40%ko pisua du, eta 60% azterketak dira. Eta azterketa gaietan bada frantsesa bai lehen urtean eta bai azken urtean bi aldiz egiten dena, frantsesez egin behar, eta logika guztiez atzematen dugula, bai. Frantsesez egin dedin. Eta gero bada, beraz, ahozko hori, eta hori teorian parte bat euskaraz egiteko aukera irabazia genukena gauzatzen ez dena, eta badira, kendu baita azkenean funtsean zientzian edo letren edo erdibideko basoen eskematik pasatu ginen 2020an espezialitateen basorat, beraz badaude 7 gai ikasleek hautatzen, 7 gai horietan 3 hautatzen dituzte azkenean terminalean 2rekin iristeko, eta bi horiek ere azterketak egiten dira. Eta hor dela, beraz, matematika espezialitatea, edo humanitateak espezialitatea, edo euskera espezialitatea, edo, hala, edo historiografia eta zientzia politikoak, bo, espezialitate horiek egin behar dituzte, beraz, azterketan, eta hor momentuz, hor da atzera pauso erabatekoa eman dena, dena osoki frantsesez egitera behartzen gaituzte. Minutu gutxi batzuk eguerdiko 11etarako, zertxobait pasata edo, baina iritsiko gara azken orduko boletina ere eskaintzera entzuleok, baina Garikoitz Mujika eta Xole Mariluzekin garela, bueno, ari gara, ez, euskaraz aritzeko eskubide horien inguruan, euskaraz aritzeko eskubide horien baitan ere, bada nolabait Paristik iritsi den edo iristen ari diren bestelako erabakiak, ez, Seaskak jakinarazi du irakasle gehigarriak behar dituela datorren ikasturterako, Frantziako Hezkuntza Ministerioak jakinarazi du ez dela irakasle gehigarririk jasoko, datorren ikasturteari begira bigarren mailetan 60 irakasle gehiago izatea eta lanbide heziketako sail berri bat irekitzea ere aurreikusten du Seaskak, baina irakasle gehiago jaso ezean, hau zaila da, hau bideratu ahal izatea, plana hor dago, intentzioa hor dago, eta Paris berriro aurka. Bai, hazten ari gira. Beraz, Seaskan, bigarren mailan, geroz eta ikasle gehiago ditugu, hurrengo urtean, lizeoan argi eta garbi lanbide heziketa sail berri bat irekiko dugu, erizain laguntzaile, lanbide heziketa ziklo irekiko dugu. Beraz, hor, hala, gela berri bat behar da, eta horrek, badu 34 irakasle lan orduren gehikuntza. Bigarren mailan ere, hemen lizeoan, aurre izen emateak betetzen baldin badira, 5 gela izatetik, batxilergo orokorrean 6 gela izatera pasako gara, eta horrek ere badu, kolegioetan ere, badira, bi kolegioetan, beste bi ikasgela gehiago izango direna, ikasleak hor daudelako, eta jaso dugun erantzuna da, aurten dauzkagun baliabideekin egin behar ditugula, 4 gela gehiago izango ditugularik hurrengo urtean. Eta ez da posible. Ez, ezin da. Eta irizpide horiek gelak sortzekoak ez da guk jartzen ditugun irizpideak, baizik eta ratio horiek, gelak iriki itxi eztabaida horietan, hazkunde nazionalak jartzen dituen irizpideak dira. Eta irizpide horien arabera gela horiek hor egon behar dute, eta berriro beste behin, ezezkoa. Bo, ez dakit den edo, egia da alde guztietatik, diru, mozketa gerrarako bada barra librea, hor, nahi beste beste eta ez du zorrerako kontuan hartzen, baina hezkuntzarako eta osasungintzarako eta gizarte zerbitzuetarako beti arazoak eta murrizketak daude, bada tendentzia guzti hori, eta nik uste dut hor ondoan ere badala beste tendentzia, azkenean Seaska ez da sare bat gehiago, Ipar Euskal Herrian alfabetatu osoak, euskaldun osoak sortzen dituen sarea da, eta Parisetik beti beldurrez begiratzen zaio Seaskaren garapenari. Zorionez geroz eta gehiago gara, geroz eta gehiago izaten segi nahi dugu, eta hori ere oztopatzeko, intentzio hori hor da. Bai, eta errealitate eta ondorioz, fe, nola erran, zer erran nahi du gure geletan, hartzen badugu kolegioetan, 12, 15 urte artekoen geletan, 30eko taldeak. Behartuak gara egitea, eta horiek lizeoan nahiko lukete 35. Baina hizkuntza gutitu batean 30eko talde bat, bereziki hemen ingurune hauetan, nun askotan burasoek egiten duten D ereduaren hautua haien haurrek euskaraz ikasteko eta euskara menperatzeko, nola egiten da? Nola egiten dugu 30eko gela batean ikasleak momentu bakarra dute euskaraz entzuteko, mintzatzeko, pixkat kanpoan ere, beraz, hor, baldintzak ere ez ditugu behar den bezalako azkenean lana ere emateko, eta hor arriskuan ere ematen dute, nonbait, hola guk tratatuz bertze, hizkuntza hegemoniko baten sistema batean bagine bezala, ez, hizkuntza zoritxarrez gutitu batean ari gara. Xole, oztopo horiek Paristik soilik ez, Urruñako alkatearen erabakia ere duela gutxi jakin berri dugu. Bai. Beraz, gertuago ere oztopo horiek badaude, Seaskaren proiektua nolabait ahultzeko edo behintzat, garatzen ez uzteko, ez? Bai, orduan zorionez, begiratzen badugu hor, emaitzak eta hauteskundeetan eta, zorionez gora doa, ikastolen aldeko, azkenean, nola erran, auzapezen eta herriko etxeen kopurua, beraz hori guretzat, berri ona da, bainan baditugu holako batzuetan, holako egoerak eta Urruña ez da txikia, Urruña da herri handienetariko bat, 11.000 biztanleko herri bat, eta hori bai, eskuararentzat, ikastolarentzat, ez da bat ere berri ona. Baina azkenean behar bada, batzuetan, holako, azkenean, holako kolpeek ere ekartzen dute jendeak erantzuten duela, eta hori da esperantza, ez? Jendeak, jakinen duela erantzuten behar den bezala. Kaltetuak asko dira gurasoak, ikasleak, irakasleak noski, proiektua bera lehen ere protestara jo zen, aurreikusten da horrelako, kale hartzerik, erabaki hauen aurrean, Garikoitz? Ba, ikusiko justu gaur arratsaldean hartu dugun lehen neurria da, beraz, bigarren mailan Seaskan, erabaki dugu kurtsoak etetea, eta arratsaldeko 2:00, beraz, elkartuko gira Seaskaren egoitzan kanbon, 5 kolegioetako eta Seaskako lizeoko ekipa guztiak, egoeraren informazioa lehen ahotik, jakin dezagun, eta justuki hurrengo urratsak, zer diren, emateko, baina bai, uste dut ezinbestez beharko dugula berriro mugitu, ez baita beste biderik. Hori da. Jean-Marc Uharte, Bordeleko errektoreak bere hitza ez du bete, ez dakit, harreman gehiago izatea espero duzuen, zertan den hau? Bai, espero dut, uste dut, hala, hemen ere beste behin, ez da guk diogulako edo nahi genituzkeen, Xolek aipatu du, baliabide gehiago nahiko nituzke ez bairik gabe, baina deia mahai gainean dagoena da haiek haien arauen eta haien irizpideen arabera egon beharko lukeena. Beraz, eskaera oso argia da, aplikatu ezazue zuena. Hori da, Eta hori da. Aplikatzea bat, eta baita ere Jean-Marc izan ditu elederrak, eta eleder horiek, behar bada lagunduko dute hemengo, eta bada mugimendua, bada hautetxeen partetik, bada gizarte zibilaren partetik, orduan guk erakusten baldin badugu ere, errezago izanen da bera mugiaraztea azkenean gainetik edo ez dakigu nondik. Xole Mariluz, Garikoitz Mujika, Bernat Etxepare Lizeoko irakasle eta zuzendaria, eskertzen dizuegu benetan gaur gurekin tarte hau hartzeagatik, gaur zuenera, ateak, zabaldu eta eskuzabal hartzea. Jarraituko dugu harremanetan, ze borroka honek zoritxarrez ez du epe motzean amaitzeko inongo itxura eta tankerarik, beraz, harremanetan gara eta mila esker. Mila esker. Bai, ja. Gertatzen da, noizbehinka oraindik hemen zira. Jurgi Ekiza kantuan noizbehinka eta gu segituan minutu baten buruan estudio zentraletara salto egiteko prest, hantxe azken ordukoa bilduko dugu eta, boletinaren ostean, lizeoko ikasleekin, aritzeko aukera izango dugu entzuleok. Goizeko 11:06 eta zin egin bezala bagoaz azken ordukoaren bila gure estudioetara. Bertan Lander Martinez lankidea prest dugu eta azken ordukoa gurera ekartzeko. Lander Martinez, egunon. Egunon Iñigo eta egunon entzule guztioi ere. Tubos Reunidoseko langile gutxi batzuk lanera itzuli dira astearte honetan Amurrioko lantegian, langileen gehiengoak greban jarraitzen du bitartean. Enpresako zuzendaritzak autobusak jarri ditu beharginen itzulera errazteko. Esan bezala, langile kopuru txiki bat lanera itzuli da Amurrioko Tubos Reunidosen lantegira gehiengoak greban jarraitzen duen bitartean lanpostuak mantentzeko ahaleginean, erabakia joan den ostegunean hartu zuen langileen laurden batek gehiengo sindikalaren oniritzirik gabe. Astearte honetan lanera egin duten itzulera oso murritza izan den arren, datu zehatzak ezagutzea zaila da enpresak jarritako autobusek kortinak zeramatzaten eta horien okupazio maila zein den jakitea zailduz. Ertzaintzaren dotazioek ere ibilgailuak eskoltatu dituzte, nahiz eta ez den inongo gorabeherarik izan. Hori bai, autobusak lantokira heltzen ari zirela sarreran greban jarraitzen duten langileek modu ironikoan txalo egin diete lanera itzuli direnei joan den ostegunean bozketaren ostean egin zuten bezala. Oier Vidaurratzaga LAB sindikatuak Tubos Reunidosen duen ordezkariak onartu du langileen gehiengoaren artean tristura eragin duela eta lanera itzuli diren horiek enpresaren presioari men egin diotela. Ordezkari sindikalak gaineratu duenez, enpresako zuzendaria ja lantokira joan da ohikoa ez dena greba hautsi duten langileei babesa emateko. Ikusteke dago orain lanera itzuli den langile kopuru urriarekin posible izan den jarduera normaltasunez garatzea, baina bien bitartean gehiengo sindikalak datozen egunotan erabakiko du jarraitu beharreko bide orria. Eta esango dugu ere, Semillei Belarra elkarteak botere abusu gisa sailkatu du Guardia Zibilak Madrilen kanpatzea debekatu izana, hala ere pozik agertu dira beren eskakizunek lortu duten entzuteagatik. Guardia Zibilak Semillei Belarra Nafarroako nekazaritza eta abeltzaintza elkartea asteburu honetan nekazaritza, arrantza eta elikadura ministerioaren egoitzaren aurrean egindako kanpaldia altxatzera behartu du. Salatu dutenez, Guardia Zibilaren agenteak agertu zitzaizkien esateko Espainiako gobernuak Madrilen duen ordezkaritzak aurrez emandako baimena baliogabetzen zuela eta ondorioz egoitzaren sarreratik urrun eta hain agerian ez zegoen beste leku batera kanpatzen jarraitzeko aukera eman zietela, gertatutakoa botere gehiegikeriatzat joz. Dena den, elkarteak ekintzaren gaineko balantze positiboa egin du haien posizionamendua publiko egiteaz gain eta ministerioari eskakizunak jasotzen dituen dokumentu bat helarazteaz gain, simbolikoki lortu baitzuten irudikatzea bizi duten egoera. Nekazaritza ministerioaren ateetan gariak, garagarra, artoa eta arroza bota zituzten eta hainbat hedabidek horren berri eman zutela azpimarratu dute, haien eskakizunak herritarrengana zabalduz. Esango dugu ere goizeko 11:09 diren honetan ez dugula aparteko gertakaririk nabarmentzeko euskal errepidetan lasaitasuna gailentzen da, beraz seinalea bigarren kafeako lankideei itzuliko dizuegu. Gero arte. Eskerrik asko ba Lander Martinez, guk aurrera egingo dugu segituan, dagoeneko prest ditugu gurean Naroa, Haize eta Joane, baina gure txata ere borborka daukagu eta goizean abiadura bizian hasi garen horretan, nolabait, aitortzarik egin gabe utzi ditugu. Beraz, hementxe Gorkak idatzi digu egun on, Twitchen ez da entzuten, bai, konturatu gara, Orain bai. baina Orain bai, orain entzuten da, aspaldian entzuten zen. Bai, orain bai, ze ederra irudia, kamara ederrak dituzue, lasai, Imanolek konponduko du dena. Bueno, Imanolek dena konpondu behar badu. Fama ona egia dauke Imanolek, eh? Bai, estima handia diot Imanoli, ez pentsa. Noak ere esan zuen, berarekin egin zuela amets, berak zuzendu konpondu ziola ordenagailuko arazoa. Bai, baina gauza bat esango dizuet, mikrofono horiek Maiderrentzat eta ondo daude, prest uztea, baina planoaren erdi-erdian daukagu mikrofonoa, eta igual mikrofonoa baztertu dezakegu, lasai. Protagonismoa mikrofono horrek gero izango du, Maider Zigarroak abestu egingo duelako, baina bitartean, gure gonbidatuak izango ditugu protagonista. Aizue, badakizue aurrekoan Maiderrek kontzertuan kendu zituen zapatak, hori bai dela bela Maider, ze ederra eta sorpresak ere izan zituen kontzertuan, gero konta dezala Debako kontzertuaz ari da Gorka, han izan zen. Oi, sekreturik ez, eh? Sekreturik ez. Jakin genuen publiko asko ez, baina ona izan zela, Maider, hori aipatu genuen lehengoan arekin ere. Julen, ze sudadera ederra duzun, gora Goikoetxea. Ba, Alegiako ikastetxeko ikasbidaiarako ateratako arropa da. Ba, baina ez dira geratzen. Ara? Esan behar nizun, oso ondo ekarria gaurkorako, baina hemen igual ikasbidaiarako baino beste gauza batzutarako beharko dituzte diruak eta, hortxe kamiseta ere jantzita ikusten ditugu, azterketak euskeraz, baxoa euskaraz, horiek bai izango dira salgai akaso eta gero galdetuko diegu nola eta noiz. Akaso gu ja adinez gora joanda, ezkara kamiseta horiek jazteko ja espektroan sartuko Bueno, ez dakit. Gure neurriko baldin badaude, adina aparte utziko dugu. Galdetuko diogu. Bueno, bere dantzan 23koa. Bueno, ba, nik uste gaur dantza nahiko txukun egin dugula, eta 23 justu xamarrekoa ikusten dut, baina bueno. Aupa Maider, jarri kaskoak, emozionatuta nago, crack batzuk zeate, egunon gaztiak, egunon, indioker, siestarako, arratsalderako, zer? Ez Galdetu dio, bizikletaz ari ginen txirrindularitzaz. Eta Ah, Julen aritu da. Indioker txatean elkarri ari dira galdezka ea ziklismozaleak diren ala ez. Oraintxe. Eta Gorkak aipatu du siestarako baietz. Indiokerrek jarri du, ez al zion Iñigo konpondu arazoa Noari. Bai, nik konpondu bai, baina merituak beste batzuk eraman hori ere, bada etxe hontako, nolabaiteko, ez dakit, mantra moduko bat. Ba, tira, goizeko hamarrak ez, 11:12 ditugun honetan, Julenek zuzendu aurretik, ba, bagoaz aurrera esan da bezala, gaurko gure hiru protagonistak behar bezala aurkeztera. Zuhaitzen artean galdurik begiradan bizi-bizirik. Iaika errepide dira aitzina noa pausoz pauso. Izarrek puntuz puntu osatzen dituzten marrazki eixo. Maiatzaren 12 da eta tarteka laino artean ageri den eguzkiak dio ekaina gertu dagoela. Euskal Herrian neraberen bat gertu duen orok badaki horrek zer esan nahi duen, ikasturte amaierako azterketak badatozela. Proba aurreko urduritasunei ordea, borrokatzeko beharra batu zaie sehaskako ikasleei. Apirilean iritsi zen Bordeleko Akademiaren baxoko leheneko matematikako proba euskaraz egiteko eskaeraren ezezkoa. Tamalez, eskubideak ez baititugu betiko irabazita. Bada, ezezkoaren aurrean, hezkuntza komunitate euskaltzalea mobilizatu egin da. Hain zuzen, Bernat Etxepare Lizeoko ikasleek aurrera pauso bat emateko iniziatiba hartu dute eta azterketa euskaraz erantzunen dutela jakinarazi dute. Jakinda horrela beraien azterketak zuzenduko ez dituztela eta jakinda horrek zein ondorio dituen. Eskaera erraza da ulertzeko, euskaraz ikasten dute eta beraz euskaraz egin nahi dituzte azterketak. Hain gauza txikia, hain gauza handia. Horregatik etorri gara hona Etxepare Lizeora eta horregatik ditugu hemen Naroa, Haize eta Joane, egun on, hirukote. Egun on. Lehenengo galdera hasteko, zer moduz doaz ikasketak, ari zarete ikasten? Bai, ahal bezala. Bai. Ekaina gainean dugu eta prestatu egin behar zarete. Galdetu nahi genizuen, aipatu dugu apirilean iritsi zela erabakia, eta ea nola hartu zenuten zuek, ea espero zenuten hori gertatuko zela, ezezkoa emango zutela, edo zer sentitu zenuten, albistea jakin zenutenean. Ebe, ohartu gira azken urteetan, prebetaren aldetik bai, pausu batzu aurrera emanak izan direla azterketak euskaraz pasatzeari doakionez, baina bai ohartzen gira errektoretza estatu mailan, beti ere, gure aurka doan, egoera bat eta postura bat hartzen dutela beti ere, eta azken aldietan aldiz bai, prebetarendako alderantziz, pausuak atzera ematen ari direla baxoarendako. 2019 arte pasatzen ahal baitziren adibidez matematika eta historia geografiako frogak euskaraz, eta beraz bai nonbait guk espero dugun hori, gure aldarrikapen arrunt logiko hori, beti, dugun euskararendako atxikimendu hori eusten diogu eta bai beti esperantza hori atxikitzen dugu eta ez dugu hori inoiz galduko, baina bai, batzuetan, holako ezezkoak ez gaituela harritzen, nire ustez. Zuek, egin duzue desobedientziarako, apostua, babestuta sentitu zarete erabaki honetan gurasoen partetik, irakasleen partetik, beste ikaskideen partetik? Bai, ebe jakin behar da, beraz, erabakia hartu dela ikasle batzuek matematikako baxoarekiko beraz desobedientzia egitea erabaki dutela. Nahiz eta ikasle guztiak ez duten aukera hori egiteko, be jakin behar da lizeoko ikasle guztiak sustengatzen dugula edo sustengatzen dutela ere, ekintza hori, beraz sustengoa bai, sentitu da ikasle guztien partetik, baita gurasoen aldetik eta irakasleen aldetik ere bai. Bai, bai. Kontua da, esan dugun bezala ez, zuzentzaileek Bordeleko Akademiaren irizpideak errespetatzen badituzte, euskaraz idatzitako azterketak, ezingo dituztela, zuzendu eta horrek ondorioak, dituela, zuentzat sentitzen duzue presio hori, ondorio horien presio hori? Bai. Jada zuzentzaileen argumentua behin baino gehiagotan atera izan dela. Eta erran duzun bezala Naroa, orain arte eta 2019 arte historia geografiako eta matematikako azterketak euskaraz egiten ahal ziren, eta gaur egun ere euskaraz egiten dira, ze zuzentzaileak hor dira, eta betiko argumentu hori, hezkuntza ministeritzarena, zuzentzaileak ez direla, eta ezin direla zuzendu azterketak, baina hori badakigu ez dela egia. 2021an ikastetxe hontako beste ikasle batzuk ere, filosofia azterketa euskeraz egin zuten, ez? Zuen aldarrikapen horiek zituztelako baita ere. Egon zarete harremanetan beraiekin, baduzue lotura? Bai, nik ezagutzen dut pertsonalki Aitzol, pasa duena garai hortan filosofia azterketa euskaraz, beraz desobedientzia ekintzan. Eta bai, ikusi duenetik guk ere desobedientzia ekintza bati ekin diogula matematikako azterketarekin, berak ikusi du hori begi onez eta ikusi du bereziki borrokak segitzen duela urtez urte. Egia da atxanturik girela pixka bat, baina borrokan segitzen dugu. Hor, ez dakit lehen Garikoitz eta Xolerekin aipatzen genuen, ez, honek suposatzen du ezezko bat, suposatzen du azterketa ez zuzentzea, eta eurek baikor erantzun dute, ez, uste dutela erresistentzia honek guztiak eragin bat izango duela, eta esperantza badutela, nolabait birplanteatu, berriro are gehiago katramilatu nahi ez, eta zuzenduko dituztela. Ez dakit zuek baikortasun horrekin bizi ote duzuen. Guk hori arrunt baikorki ikusten dugu, zenta segur da badugula presio bat izaiten ahal diren ondorio horien aintzinean, baina bai presio hori ezin da gordetu, baina beste alde batetik denen arteko batasun hori, denek elgarrekin dugun ber helburu hori eusten diogu beti eta gehiago, eta beti esperantza horrekin lan segitzen dugu, beraz bai badakigu ondorioak izaiten ahal direla, badakigu ze koefiziente duen nota horrek baxoarendako, badakigu ze maneratan konpentsatu daitekeen ere, baina nonbait gure borrokak du garrantzi hori eta hori diogu beti ere hautsi behar. Ez dugu bereizgarria den beldur bat zaintzen, baizik eta denak batzen gaituen aldarrikapen behar hori. Badira, zuen artean nolabait, etorkizuneko plan horiek neurtu, baldintzatu nahi ez, den denek ezin borroka azken mugaraino eman, arriskua ere hor dagoelako, ezta? Bai, hori da. Azkenean denek ezingo dute pasa matematika euskaraz, ez delako posible, baina ahal bezain gehien, ahal duten guztiek pasako dute euskaraz, ahal bezain batek, eta pasako ez dutenek ere, euskaraz pasako ez dutenek ere sustengatuko dute, eta denak erabaki horren alde gira, eta denek sustengatzen dugun erabaki bat da. Bai, ni terminaleko ikaslea izanki, hori leheneko matematika euskaraz pasatzearena, desobedientzia ekintza hori, kolektiboki erabaki dugu. Eta lizeo guzia eta Ipar Euskal Herri guzia, Euskal Herri guziaren babesa duen ekintza bat da. Hori da, pentsatzen dut azpimarratu behar dena, kolektiboaren izenean erabakia. Aipatu dugu Jurik, babes hori ez, batasun hori irakasle, guraso, jaso duzue nolabait gertuko kontrakoa hotsik, beldur hori presenteago izan eta kontuz, zer egingo duzue, ziur al zarete, horrelako ahotsik ere bada inguruan? Segur iritziak hala ere izaiten ahal direla desberdinak edo, baina sustengu edo kolektibo edo sustengu hori hala ere, ene iduriko, biziki handia da eta konpentsatzen du. Eta ene ustez, hala ere denak, konfiantzan sentitzen gira edo desobedientzia horretara joaiteko. Beraz, nahiz eta agian pertsona batzuk, agian pixka bat mesfidati izaiten ahal diren, hala ere sustengu handia sentitzen da eta ene ustez, sustengatuak gira hala ere. Badugu segurtasun oso bat, irakasleekin, gure burasoekin ere, bakotxak familian, pertsonalki eta kolektiboki ere hori aipatzeko aukera izan dugu, eztabaidatzeko, bai, zer dira alde onak, zein dira ondorio txarrak, baina azken finean denek bere helburua dugu eta horrekin segitzen dugu beti. Erresistentzia prozesu hauek edo erresistentzia hauek ez dira berriak lehen aipatu bezala, eta zuek ere aitortu duzu ez, iragan gertuko mobilizatuekin harremanetan izan zaretela. Eta gainera, historian zehar, azken hamarkadetan, emaitzak ere lortu dira. Lehen aipatu dugu brebeta, akaso hegoaldetik entzuten gaituzten asko galdu egon daitezke, baxoa bada unibertsitaterako bideko urtetan egiten den azterketa hori, selektibitatea mugaz hegoaldera, Brebeta bada mugaz hegoaldera ez dagoen azterketa bat, baina tira, nolabait 15 urteren bueltan egiten den azterketa hori, eta hor lorpen batzuk eman ziren, eskubide batzuk konkistatu ziren, eta kasu horrek ere ematen du aukera pentsatzeko hain hermetikoa den sistema hau nolabait aldatu daitekela, ez? Bai, urteetan eraman dira ekintzak, enegarren desobedientzia da, ez da berria, eta urtez urte borrokatu gira, izan dira aintzinatzeak brebetarekin, euskaraz pastu ahal izan dugulako, baina egia da niretzat beti berleloa da. Egan nahi dut, emaiten ditugu pausoak aintzinerat, eta beti bat gibelera goaz. Eta hori ulertezina eta zinez guk nik egia erran gaizki bizitzen dut hori. Baina borrokak segi behar du, ez dugu besterik. Ikasle mugimenduekin, hegoaldeko bestelako ikasleekin, harreman horiek ematen ari dira, jaso dituzue azken egun eta aste hauetan halako babes mezuak? Bai, herri urratsen ikusi dugu, jendea egin dugularik, igo girelarik oholtza bat ikusi dugu, jendea presente zela gurekin eta Euskal Herri guztiaren babesa genuela, eta korrikan ere, duela 2 urte egin zen korrikan ere omendua izan zen azterketak euskaraz kolektiboa, eta bai, senditzen dugu babesa. Holako mezuak bai usu bat ditugu. Hor nahiz eta gure artean beraz hasi giren, etxe pareko ikasleen artean eta gero bai erakasle, langile eta beste lagungarriekin lan guzti horren antolatzen. Izan ditugu bai azken aldietan ekintzak prestatzerakoan Arabatik ere adibidez Gasteizetik izan ditugu bai holako mezu beraz kureia emaiten dutenak, hon egiten dutenak eta azken finean Euskal Herri osoa hunkitzen duen egoera bat dela agertarazten dutenak eta ongi adierazten duenak. Bestela, hor esango nuke batzen zaizkizuela, ez? Goiurik aipatu du, azterketatan zaretela, bestela ere, gaur hemen gu interneta lapurtzen genbiltzala ibili gara, norbaiten azterketa zertxobait oztopatuz edo. Honek guztiak ere aztoratzen du norbere prestakuntza, badira nahiko lan, ez? Norberak ikasi behar, azterketak egin behar, eta gainera borroka sozialak, aldarrikapenak egin behar horretan, bueno, afirmazioa da. Aitortza bat egingo dizuegu, hori ere egiten ari zarete, ez? Ari zarete nolabait energia bikoitz hori kontsumitzen. Bai, azterketaren presioaz gain, beste presio bat gehitua zaigu. Jada azterketaren presioa handia da, eta gero, gainera, gure ama hizkuntza ez den beste hizkuntza batan pastu beharrak beste presio bat sortzen digu, eta egia da lan bikoitza eskatzen digula. Bai. Hori da, baina nahiz eta ere lan bikoitz edo hori gehitzen duen ere, hala ere, erran nahi dut, badugu indar bat edo sortzen dena gure artean eta egiten dugu, baina ez da behartuak bagina bezala, gure iduriko da zinez gure eskubideak nahi ditugu, beraz, zinez indar bikoitz hori ez egiteko behar ditugu azterketak euskaraz pasa, orain arte betidanik euskaraz bizi izan girelako eta euskaraz mintzo eta mintzo girelako eta euskaraz ikasten dugulako, eta beraz, indar hori, ez da galdera pausatzen ea indar hori egin behar dugun, egiten dugu behar delako. Gu etorri gara hona, zuek egingo duzue borroka, zuek egiten ari zarete borroka eta gu ere aipatzen zenuten bezala, hunkitu gaitu mobilizazio honek, baina jakin nahiko genuke, gu ez, ikasle izan gabe, Hego Euskal Herrian bizita, nola babestu dezakegun zuen eskaera, zer egin dezakegu gure partetik, nola elkartu, nola erakutsi babes hori? Egia da zaila dela, baina hezkuntza sistema ezberdina delako, baina egia da herri urrats eta holako ekitaldietan, babesa erakustea biziki garrantzitsua dela. Izan mezuak hainitz errezibitu ditugu urteetan lizeoan, bereziki duela 2 urteko korrika garaian, eta egia da, horrek guztiak zubiak sortzen ditu eta guri, indarra emaiten digu segitzeko. Bai. Arrunt, eta ene ustez, biziki garrantzitsua da ere azpimarratzea, laguntza konkretu guzti horren aintzinean baden oinarria dela ere gure egoerari interesatzea eta guzti horren ulertzea. Azken finean ulertzea nahiz eta 7 probintzi badiren, nahiz eta iparraldea eta hegoaldea baden denak bat gira bakarrik, denak Euskal Herria gira, eta behar dute ulertu ere, behar dugu guk ere ulertu zein den, Egoera adibidez Nafarroan diren gune ofizial, ez ofizial edo mixtoarekin ere, Araban, Bizkaian, Gipuzkoan uler dezaten ere guretako nola den interesa diten eta denek uler dezagun denak hunkitzen gituen egoera bat dela, eta oinarri hortatik abiatzen bagira ulertzen badugu ez girela bakarrik besteen ekintzetaz ere gu jabe girela, hortan eragina ukaiten ahal dugula, hori ulertzen badugu deia oinarri batean, arrunt emankorra izanen da geroarendako eta aipatu dituzun gero beste sustengu konkretuagoak izan dadin sare sozialen bitartez, beste lako ekintza edo holako bestetan edo beste manifestaziotan elkartuz, holako ekintza konkretuagotan gero emaitzak askoz eraginkorragoak izango dira, nire ustez. Nik azken galdera badaukat, Julen, erantzunak beldur pixkat ematen dit, baino kamisetak salgai dira, guretzat ere balekoak dira, edo ezin ditu edonork eraman, nola dago gaia? Ba, edonork hartzen ditu gure kamisetak. Be, jada sinbolo bilakatu dira, eta tamaina guztiak baldin badira horrek kezkatzen bazaituzte, baina bistan dena edonorri irekiak dira t-shirtak. Kezkatu ez, baina ikusi ditugu beraiek eta gure neurrikoak horiek ez dira, gu hor ez gara sartzen. Baina esan du badirela, Joanek garbi badira, horietako birekin guretzako bat egingo dugu akaso, baina bestela nahiko da. Ba, horixe behintzat eraman beharko dugu. Hirukote agurtu egingo zaituztegu, baina hemen ikasle eta ikaskide exente daudela baliatuta eta Maider zigarroa gurekin dugula. Maiderrek proposatu dit, mendian gora aritza, Imanol Arzabalen abestia ea egingo genuen elkarrekin, beraz mugikorretan letrak bilatu, ze uste dut denok ere nahiko saltxan ditugula, hurbildu pixka bat gure nuntze beldurrik gabe, eta Maider, koka zaitez nahi duzun tokian, Xabi eta Enekok jarriko dizkizute mikroak, eta egingo dugu denon artean momentu eder bat, eta noski, gaur gurekin gonbidatu izan zaituztegun, eta benetan, miresten zaituztegun Naroa, Haize eta Joane, mila esker, bejondeizuela, eta gurekin kantuan aritu nahi baduzue. Bueno, hemen gera zaitezkete, mikroa pixka jetxi eta horrela gure ahotsak ere gehituko ditugu. Gera zaitezkete hemen, letra behar baduzue igual ordenagailuan edo jarri beharko dugu, ze nik ere jakin badakit, baina era berean jakin ez dakit, den dena, eta bada ez bada, Dena ez dakizu eta ez da komeni dena jakitea. Ez, dena Jakin badakit eta aldi berean ez dakit, hori da, filosofiko jarri zaigula Iñigo, ez? Tira, denak elkartzen ari zaizkigu eta egingo duguna da, soinu frogetan arin-arin murgildu, nahiz eta mikrofonak ondo ezagutzen ditudan eta Maiderrek nola jotzen duen ere horrek azkar batean, jotzeko moduan izango gaitu entzuleok, eta ez du arazo gehiegirik ere izango, hau lehen bai lehen martxan izateko, eta bide batez eskertzen diogu ezertan jarraitu aurretik, Maiderri gaur gurera etorri izana. Ea nola sonatzen den gitarra horrek, Maider? Hasi pixka bat kantatzen. Mendian gora aritza. Bale, Maider, segundu bat, bai, probatzen ari gara, inor ez dadila larritu, hemen erreberrarekin pixka bat pasata gabiltza eta. Kantatu nahi dut bizitza, usteltzen ez bazait hitza, mundua dantzan jarriko nuke, jainkoa banintza. Kantatu nahi dut bizitza, usteltzen ez bazait hitza, mundua dantzan jarriko nuke, jainkoa banintza. Bale, oso ondo, Maider, zoragarri ari gara entzuten, orain momentu hau hain da berezia, kamera bat jarri beharko dugula, ikasleei begira. Ai, lotsatu egin dira. Eh? Nire gibelean ez dira emaiten ahal? Akaso bai, akaso bai. Hori, Ez dakit lekua dagoen denontzako. Akaso, beste gauza bat egingo dugu, mutilak. Maider kokatuko dugu euren aurrean. Mikroak eta guzti, uste dut erresago izango dela. Ara, mikroetatik ere entzungo ditugu, eta uste dut planoa Asko gustatu zaie ideia, hiru mutilei, eh? Ez, Jarri dituzten aurpegiak. Edo beraiek honea atzera ekarri, zuek nahi gauza, kabituko dira hortxe? Venga, ba, zuek agindu. Barkatu? Ura ilunago, hau argiztatuago. Venga, ba, hona etorri, hona etorri. Zatozte denak Maiderren atzera mesedez, koka zaitezte hor, eta kantuan egingo dugu denok batera. Imanol Arzabalen mendian gora aritza. Bai, joan denak sartzen. Hau ez zegoen aurreikusia, entzuleok. Bai genuen buruan, bueno, ba, Maidarrek abestu egingo zuela, baina ez genekien, ba, gazte guzti hauek hemen elkartuko genituenik. Beraz, eskerrik asko, lehenik eta behin guztioi. Ez dakit Maidarrek tokiz hor ondo ikusten duen bere burua, eta bai, mikroak akaso pixka bat kokatu behar ote dizkiogun. Segituan izango gara entzuleok, bueno, benetan momentu berezia da eta bere denbora eskainiko diogu, bai Goiuri? Ze pena kameran ez dela ikusten hango paretako lauki hortan agertzen diren lau burutxo horiek, eh? Aizue, zuek ez al duzue gurekin bat egin nahi, han iskinan egon beharrean, zatozte gugana, eh? Bueno, handik Eta hor zaudetenek ere, bai, eh? Bat egin dezakezue gurekin, eh? Hemen, den-denak zarete ongi etorriak, esan Julen. Goiurik izutu ditu, ja ez da Goñi hor zuloan. Ah, beste bat azaldu da. Bueno, ederki, ba, ea ba, oraintxe, kokatuko zaizkigu den denak, gure posizioan, eta ikus ditzakegu, ba, une batetik bestera. Kokatu lasai zuek, kamarak, entzuleok badakizue gaur streamingez ari garela, gainera hau Naiz Irratiaren webgunean saio osoa zintzilika geratuko da, bertan ikusi ahal izango duzue, ba, bi ordu hauetan gurekin izan ditugun, protagonista guztiak, eta baita oraintxe kontatzen ari gatzaizuen momentu hau bera, momentu ederra. Irakasleek ere bat egin dezakezue kantuan, eh? Ah, grabatu egingo duzue. Ah, ara. Dena ezin da. Jo, nik, Guk grabatuko dugu zuek joan kantura. Eta gainera, ez dira bat ere boomer izaten ari, ze bertikalean ikusten dut prest mugikorrarekin, beraz ondo ari gara. Ea, Instagramen pentsatzen ari da hemen, norbait. Bale, ba, kamara horiek kokatuta, ea ba irudia lortzen dugun, segituan, gure errealizazio mahaitxoan, gure ba, ikusle direnek ere ikus dezaten. Eta ba, momentu batetik bestera, Maider prest izango dugu kantuan aritzeko. Nahi duzunean, Maider, egingo dugu gauza bat. Lehenengo buelta bat Maiderrek bakarrik egingo du. Ondo, Maider? Ados. Eta bigarren batean zuk keinu egin eta denok ere pixka bat lagunduko dizu. Ah, bi aldiz eginen dugu kantua? Bueno, kantu osoa agian ez, baina bai, zuk aukeratu nola egin, Maider. Baztarran hasten ari. Dana zuretzako, Bai. dana zuretzako. Bai, nik, bai, akaso lehenengo bertsoa zuk bakarrik eta gero ja kantuan aritzea besteok, nahi duzun bezala egin, Maider. Zuk agindu. Kantuan hasiko gara hasieratik zurekin? Bai. Bai, denok Bale, elkarrekin. ados, denok elkarrekin. Bai. Nahi duzunean, Maider. Mendian gora haritza, ahuntzak haitzean dabiltza, itsasoaren arimak dakar ur gainean bitxa. Kantatu nahi dut bizitza, usteltzen ez bazait hitza, mundua dantzan jarriko nuke jainkoa banintza. Kantatu nahi dut bizitza, usteltzen ez bazait hitza, mundua dantzan jarriko nuke jainkoa banintza. Euskal Herriko tristura, soineko beltzen joskura, txori negartiz bete da eta umorez hustu da. Emaidazue freskura, ura eskutik eskura, izarren salda urdina edan da bizi naiz gustura. Emaidazue freskura, ura eskutik eskura, izarren salda urdina edan da bizi naiz gustura. Oh. Euskal Herriko poeta, kanpo santuko tronpeta, hil kanpaiari tiraka eta hutsari topeka. Argitu ezak hobeta, penak euretzat gordeta, goizero sortuz bizitza ere hortxe zegoketa. Argitu. Heriotza ere hortxe zegok eta. Mundua ez da beti jai, inoiz tristea ere bai. Bainan badira mila motibo kantatzeko alai. Bestera datozen penai, ez diet xurik bota nahi. Ni hil zen naizen gauean behintzat egizuero lasai. Bestera datozen penai, ez diet xurik bota nahi. Ni hil zen naizen gauean behintzat egizuero lasai. Egizuero lasai, egizuero lasai. Zoragarria entzuleok, bizi berri dugun momentua. Bejondeizuela zuei ikasleoi, baina bejondiola ere Maider Zigarroari. Jo, ze momentu ederra oparitu digun. Hitzik gabe utzi gaituzu, egia esan, ni hunkituta nago, den dena kontatzen hasita. Bueno, ez dakit hemen, koro atzean duzu, ia beste kantu bat egiteko prest balira bezala, baina negoziazioan, Maiderrekin negoziatu genuen kafe baten truke kantu bat egingo zuela. Baina hau bigarren kafea da, ez dakit, Maider, hain izaten ari den polita eta hain errez ikusten zaitugu, nik konfiantza baliatuko dudala nahi baduzu behintzat bigarren bat eskatzeko. Eta ikasleek nahi badute. Ikasleak, bistan da nahi dutela. Zer da abestu nahi dutena? Claro, Maiderrek jakin egin behar du, ez baina erraza. Asko dira ados jartzeko, denak ados jartzeko, Ez, zaila da, zaila da. Bueno, Uste dut, bizi izan dugun momentuarekin geratzea akaso badela gauza ona. Bueno, hor negoziaketatan dabiltza, ez dakit, utziko ditugu negoziatzen, baina tira, gurean agurtzeko utzi ditugun Aroa Haize eta Joane, hiruroi berriro, mila esker, orain bai, mikrofonak askatzen utziko zaituztegu, eta uste dut Maider salbatuko dugula eta gure entrevista gune hontara ekarri beharko dugula. Eskerrik asko hirukoteari, bueno, guk berriro gure posizioak hartuko ditugu, oraindik baditugu hainbat gauza kontatzeko, baina hau oso oso ederra izan da. Maider, lasai, uste dut hemen utziko dugula, ez? Nahikoa egin dugula, oso oso ederra izan dela, eta kasu honek maldan bera bakarrik ekar dezakeela, eta olatu aparrean geratuko garela. Olatu aparraren sentsazioarekin. Ba, ni ari naiz hau esaten, baina hemen ikasleak ez dira mugitzen, eh? Zuk sua piztu duzu. Presio kolektiboa egiten ari dira, eta hortan, jaioak dira, bistan da, badakitela, kolektiboaren indarra zein den, eta baxoa euskeraz, egin ahal izateko indar hori baliatzen ari diren bezalaxe, gaur beste kantu bat egin nahi dute Maiderrekin. Norbaitek aipat hori heldu beharko diozue, Maiderri, eta aizue, Ederki ari dira, ari dira, ederki ari dira. Momentua izaten ari da, oso ederra. Aizu, publizitatea egiteko aprobetxatu dezakegu? Bai, noski, Goiuri. Ez, zozketa bat daugu martxan. Egia da. Eta agian ikasleei interesatzen zaie. Egia da, egia da. Ze Mugan taldeak beraien lan berria aurkeztuko du 17an igandean, Donostiako Antzoki Zaharrean, eta guk sarrerak ditugu beraientzat, beraz, begira, entsaiatzen ari diren bitartean, entzulei, esango diogu, zozketan parte arte nahi badute, gure sareetan sartzeko eta bertan egongo dela informazioa. Ze momento ederra, bai, bai, gure saretan izango zuen Muganen, igandeko Antzoki Zaharreko kontzertu hortarako sarrerak lortzeko zozketa. Entzuten duzuen hori entzuleok entsegua da, lasai, lasai. Iritsiko da momentua behar bezala entzuteko. Xalbadorren heriotzean, ari dira kantatzen. Bai, ez negarrez bukatu gaurko saioa. Niri aurrekoan, zera, mendian gora aritzan, puntua falta izan zait, eta orain akaso Hombre. egingo dugu. Aizu, baina hauek gu etorri baino lehen entsaiatzen aritu dira. Ez pentsa, baina ederki ari dira. Bueno, entsaiatzen utziko ditugu eta guk, kontatuko dizuegu bien bitartean entzuleok, Mugan taldea bihar izango dugula gurekin, elkarrizketa akustikoan Maider ere gurean izan genuen, joan den denboraldian, gogoratuko duzue, eta orduztik, bertan Durangoko azokan eta kontzertuetan harreman, polita osatu dugu, bigarren kafezaleok eta Maider Zigarroak, eta gonbidapena egin genion. Gaur, hona gurera hurbiltzeko, Senperetik iritsi da Baionara Ba, gurekin kantutxo bat egiteko asmotan, baina ba, bistan duzue, bi ere izango direla gaurkoan, eta oso oso irudi polita izaten jarraitzen du hango leihotxoan ikusten dugun hori, eh? Lehen ikusi dute momentu batean Imanolek erakutsi digula eta oso gauza ederra izan da. Eta hemen entsegua amaitzen ari diren honetan, laster izango dugu bigarren kantu bat, gerora oraindik Eneko Iturberekin eleaniztasunaren inguruan aritzeko aukera bilatuko dugu, bestela entzuleok bihar ariko gara zuekin gai horretan, baina zelako indarrarekin ari diren hemen kantatzen, nik uste dut koroa behar bezala entzuteko gauzatxo bat egin behar dugula, beraz, heldu zuek kontakizunari momentu batean, Julen eta Goiuri. Bueno, ba, nik probestuko dut tarte hau eskerrak emateko zuzendaritzari, irakasle taldeei eta bueno, ikasleei baita eta Bernart Etxepare Lizeoa osatzen duten guztiei leku hau eskaintzeagatik, ze Julen nahiko dotorea, ezta? Bai, bai. Atzean zuhaitzak, alde batean liburutegia. Ez gaude kejatzeko moduan agian, gure laborategia baino dotoreagoa da leku hau, eh? Babes txoko polita jarri digute, eta dena esaten hasi da, ba, gu etorri gara gaur hona, ez? Baztarra nahastera, azterketa garaian eta dabiltzala esan digute, eta hemen zalaparta apur bat sortzen ari gara, baina bueno, bai, eskertzen da horrelako Gero Julen, horrelako gunetxo bat edukitzea programa egin ahal izateko. Agian galdetu beharko diegu ea gomendioren bat hemen inguruan zertxobait jateko, ezta? Orotariko zizka mizkak? Ni horretara etorri naiz. Bazkaltzera etorri naiz, bai, horrela, programa, bai. Ez, irratsaio egitera, ez. Lan apur bat egin eta horren aitzakia hemen Baiona inguruan, ikasle gazte hauen borroka babestera, ez. Zuk bazkaltzera. Bai, horretara ere, bai, baina gaur etxetik atera naizen esan dut, bai. Gaur suerte pixka batekin Baiona inguruan majo bazkalduko dugu, nonbait. Bai, bai. Egun luzea dugu aurretik, eh? Gaur gauza asko egin nahi ditugu, Dena ez esan, dena ez esan. Ez dut kontatuko zer egin behar dugun. Azterketetan daude eta gu hemen pena ematen ez gara. Ez, egia. Gogoan duzu zuk garai hura? Bai. Eta? Ez. Gaizki? Gaizki? Gaizki ez, baina ondo ere ez zen ez du esate azterketa garai Ez zinen ondo batean. moldatzen eskolan? Bai, ondo moldatzen nintzen, baina ez zen gustokoa azterketak egitearen kontu hori. Ez gustokoa ez da inorrena, baina, bueno, bai ikasle batzuk hobeto moldatzen dira besteak baina, Bai, gaizki nintzen moldatzen, baina, osea, Nun ikasten zenuen? Etxean? Distiratsu ere ez nintzen. Nun etxean ikasten zenuen, bai. Esaten dena multzokoa nintzen, multzokoa. Geldi, mahai batean Bai, geldi. Jende askok ikasle batzuk behar izaten dute alde batetik bestera ibili, gauzak memorizatzeko eta horrela, ez. Zuk geldi, kieto. Nire gela ez zen orduan bezain garbi inoiz egoten. Aprobetxatzen nuen edozer gauza garbitzeko, bai, edozer gauzetarako. Bai, ez dago gaizki, ez dago gaizki, bai. Nik ere gogoan dute, ni, mendira joaten nintzen ikastera. Bai, eh? Bai, etxean ez nintzen moldatzen. Bazen, bizilagunekin arazoak, gurasoekin arazoak, bueno, eta Bueno, ikastera mendira. ondo ari zarete, Julen eta Goiuri, estimatzen dizuet, kable bat luzatu behar genuen, ze abesbatzak eixiago entzutearen nahi genuen, eta beraiek uste zuten kantua egin zutela, guk uste genuen entsegua zela, ez genuelako entzuten, behar bezala, eta orain behar bezala entzungo zaituztegu, nahi duzuenean, Maider. Prest? Adiskide bat bazen, orotan bihotz bera, poesiaren egoek, sentimentuzko bertsoek antzaldatzen zutena. Plazetako kantari, bakardadez josia, hitzen lihoa iruten, bere barnean irauten, oinazez ikasia, ikasia. Nun nago, zer larretan, ure bereko artzaina, mendiegaretan gora, oroitzapenen gerora, ihesetan joan nintzana. Nun nago, zer larretan, ure bereko artzaina, mendiegaretan gora, oroitzapenen gerora, ihesetan joan nintzana. Hesia urraturik, libratuen kanta, lotura guztietatik, gorputzaren mugetatik, aske sentitu nahirik. Azken hauela, bertsorik sakonena, inoiz. Inoiz esan ezin diren estalitako egien oihurik bortitzena, bortitzena. Non nago, zer larretan gure bereko artzaina. Mendi hegaletan gora, oroitzapenen gerora, ihesetan joan nintzana. Non nago, zer larretan gure bereko artzaina. Mendi hegaletan gora, oroitzapenen gerora, ihesetan joan nintzana. Jo, zoragarriak zarete, benetan, bejo ondo izuela, Maider, Bernat Etxepare Lizeoko ikasleok. Biralizatu beharko ditugu, kantu hauek sareetan eta elkarbanatuko ditugu gaur berandu baino lehen. Orain bai, Maider askatzea eskatuko dizuegu, eta gure entrevista gune hontara hurbiltzea, baina berriro benetan txalo hau zuentzat, bejo ondo izuela, jarrai dezazuela kantuan, jarrai dezazuela borrokan eta jarrai dezazuela euskaraz, zuen ikaskidei direnek esanda bezala, euskara delako bide bakarra. Entzuleok, 11:47, emarian goaz, honaino halaxe iritsi gara, guk eskatu eta gainera zera, kamisetak gurera iritsi, bai, Aturri ibaian barrena edo Errobi ibaian barrena iritsi gara esan da bezala Baionara goizeko 11:47rainoko honetan, baina Maider Zigarroa ere gurekin izango dugu segituan, azken minutu hauetan arekin tartetxo bat behintzat egin ahal izateko. Uste dut hemen horixe hartzazu, mikrofono hori, eta segituan oraingoan ja reberrik gabeko formatuan izango zaitugu Maider, egunon berriro. Bai, berriz egunon. Oso momentu ederra izan da hau. Ez zen pentsatua bat ere, Ez zen bat ere pentsatua, ez? Ederra izan da, eh? Oso ederra izan da. Bueno, eskerrik asko lehenik eta behin, zure eskuzabaltasunagatik, gitarra hartu eta hona etortzeagatik, eta jo, ba, ze momentu ederra, ze azkenekin oso ondo zein momentutan eta ze ikasle izango genituen hemen, azterketetan dira, eskolak dituzte, klaseak dituzte, ezin gauzak kontrolpean izan, baina bueno, elkar begiratu dugu hemen ikasleak zeuden momentu horretan da pentsatu dugu hau da momentua, hau da momentua kantuan hasteko eta ondo egokitutako kantua, zuk Imanol Arzabalen mendien gora aritza proposatu zenidan atzo gauez eta uste dute egokia zela oso eta gustora abestu dutela. Elkartasuna, animaleko elkartasuna erakutsi du horrek ere nola prest ziren elkarrekin izaitea, kantatzea borroka hortan, beraz. Euskeraz aritzen zara zu kantuan, Maider, eta euskaratik ere, bueno, edan eta gozatzen duzun pertsona zara. Eta Seaskaren bueno, sare horrekin guztiarekin ere lotura estua duena, semeak, bueno, ba, halaxe ikasten dituzulako, halaxe ikasten ari direlako, bueno, etxean ere baduzue, nolabait, gaurko saioa ardaztu duen kezka horren berri, borroka horren berri, semeak oraindik gaztetxo izango dira, iritsiko zaie, akaso momentua, eta gaur ikusi ditugun gazte hauen borrokak emango die akaso eurei ere, ba, bestelako arnasa. Hala nahi genuke behintzat. Bai. Ez gira oino hortan, baina bai haien gibelan gira, ez da beste aukerarik nire ustez. Ze, bai, bizi dira euskaraz, semeak ere bizi dira euskaraz tipitik, eta hor, nola erran, bai, momentu garrantzitsu hortan galdetzen diote, ez erabiltzea haien hizkuntza, eta hori ez da normala, beraz, bai. Xolek oso ondo azaldu du, ez? Bai. Gu, 3 urtez osoki euskeraz bizi gara, eta bat-batean ekaina iristen da, eta bat-batean ilegala gara nolabait, eh? Asko gustatu zait nola, bueno, esaldi horrek oso ondo laburtzen duelako gertatzen dena, eta egia da ez zuela ez hanka eta ez buru. Zalantzarik gabe, eta hemen gabiltzatenok, guk oso errex uler dezakegun zerbait, ba, inork ulertzen ez duela ikusiz, ez? Eta, bueno, eta hortik dator borrokarako behar hori, Maider, ez da besterik, ez? Euskaraz bizitzea, euskaraz aritzea, euskaraz kantatzea, euskaraz ikastea. Hori da, ez da besterik eta segituko dugu, ez baldin badugu lortzen, hala ere ez gira geldituko ere borroka hortan eta. Ez da zalantzarik erran duzun bezala, hola da. Hola da, zalantzarik gabe. Maider, aipatu digu lehen Gorka Santesteban lagunak, bueno, ba, aurreko kontzertuan oinutsik ikusi zintuela. Izan zinen mugaz bestaldean kantatzen, ez da beti erresa izaten, hori ere aitortu beharra daukagu. Nahi genukela, nolabait konplexu hori, ez, mugaz gora eta behera, iparralde, hegoalde, dikotomia hori baztertu, baina egon ere badagoela, eta hegoaldean jotzea ez dela erresa, Julia abeslari baionarrarekin ere aurrekoan aritu nintzen, bueno, uste dut bera uztaritzarra dela, Baionan bizi dela gaur egun, Donostian joko zuela eta oso beldurtuta zegoela, ez, publikoa bertara helaraztea, bueno, badagoela oraindik, ez, mugaren bi aldetasun hortatik zerbait. Hori dudarik gabe, ba, muga hori behar dugula hautsi ere, zaila da, baina ere lortzen dugularik, ohartzen gira bai, ber momentuak, ber sustraiak ditugula, beraz, aise egiten da, gero momentu intimoak ere lortzen ditugu bi aletaik, beraz, eginen dugu. Muga hori pusatu eta baztertu behar ba. Kontzertu ederra izan zela, nahiz eta publiko txikiarekin gertatu, Bai. publikoa ona zela, hori azpimarratu genuen lehengoan. Hori da, biziki intimoa zen eta hori maite dut ere, badakizu partekatu, hola, partekatu ideiak, bai kontzertua, bai bibrazioak ere, eta hori pasa da ere deban larunbat hontan, bai. Datorren ekainaren hasieran Ziburuko liburu eta disko azoka izango da, bertan ere joan den urtean aritu ginen, bai bigarren kafetik eta baita musikari txaketa jantzita biak egokitu zitzaizkidan niri bertan, eta han aritu ginen ere hainbat artistekin hausnartzen, ez, bueno, ba, guri egokitzen zaigu hegoaldetik gatozen hori horrelakoetan pixkat, galduago egote hori, baina eskuzabal hartzen gaituzue, baita alderantziz, gertatzen denean ere, gehiagotan behar lukela guzti honek gertatu, hori izaten da askotan, aitortzen duguna, ez, Ekilan Bertekin lehengoan ere, hizketan, Jurgi Ekizarekin aurrekoan telefonoz, ez, bide horiek gero eta gehiago jorratu, gero eta zeharkatuago egongo dela muga hori kulturari dagokionez ere, baina askotan gure esku soilik ez, instituzioen esku ere badagoela, ez da Maider, elkar zeharkako, kultura programazio hori sortzea, ez? Bai, egia da, guri da harremanak ere sortzea eta ez galtzea. Ba, harreman horiek sortu eta ez galtzea gure eskutan dago, baina hemendik nik ere deitxo hori, ez, askotan, kosta egiten delako instituzioen aldetik ere programazio konpromezu horiek, gertatzea. Akaso azken aldian tarteka gertatzen ari dira eta, bueno, ba, nahi genuke pentsatu zerbait aldatzen ere ari dela, baina zalantzarik gabe gehiago ere gertatu beharko luke eta horri garrantzia eman, nahiko genioke. Maider, aipatu dugu duela gutxi aritu zara kantatzen, Deban, bueno, lan, berria ere, nolabait esateko berria delako, gaur egun den oso azkar zahartzen da, baina Durangoko azokan izan ginen, ez da, zure azken lanari begira ere, nolakoa izaten ari da bidaia, hau disko berriaren bidaia, kontzertuak, nola ari zara bizitzen? Bai, lantzen, beti bezala ari da ateratzen, pixkanaka, kantuka, ateratzen dut EP berri hori. Eta bai ere horrekin nahi nuke zerbait azpimarratu da gaia, nire E P-aren gaia da emakumeen transmisioa. Beraz, horrekin, bai kultura, bai euskaraz, bai, feminismoa ere aipatzen dut, eta horrekin nahi nuke bai mintzatu denekin edo badakizu zerbait ireki hortan. Bon, irekia da, ez dut nik zerbait hasteko horrekin, baina, Bai, baina musikaren bitartez elkarrizketa berriak sortu daitezke, ez? Eta zure abestiekin, bueno, entzuleak entzun dezake, eta bueno, ba, tira, ildo honi helduko diot, edo beste hau ez nuen pentsatuta. Hori da, eta ere muga hori beraz hautsi, gai hortan ere, hori zen ere pixkat, nahi nuena, zertako ez badakizu harremanak, atseman ere emakumeen artean edo horra. Sartzen gira klik baten moduan doa izenik ez, gauzarik ez, joko bat da. Ba, entzuleok udaberriaren muinean gara, baina giroak gaur badu udazken koloretik eta udazkeneko dantza kantu honekin agurtuko dugu gaurko bigarren kafea. 1180garrenak ekarri gaitu Baionara, ekarri gaitu Bernat Etxepare Lizeontara. Esker mila benetan, bueno, bide honetan lagundu gaituzten guztioi, baita zuri ere, Peio, hor, bueno, isil-isilean, baina produkzio lan guztiarekin ikaragarrizko lana eskaini baitiguzu. Benetan irakasle, ikasleoi, mila, mila esker, Maider, zuri zalantzarik gabe, momentu magikoa ekarri duzulako gurera. Eta zueri gomitatzeagatik, bai. Eta besterik gabe agurtu egin behar dugula, Goiuri Ezeiza Arandia, Julen Goikoetxea, hau ere osatu dugu. Egin dugu. Bihar beste saio bat egiten egokituko da gure laborategitik, eta bihar ere musikak izango du bere pisua, euskarak izango du bere pisua, eta jarraituko dugu beti ere euskaratik eta euskaraz bidea hori omen da, edo bide bakarra hori omen delako euskera, eta biharko saiorako Julen, badakizu ze kamiseta estrenatu beharko dugun, ezta? <laughs> Eman dizkigute eta jantzi beharko dugu, bai, gustura. Baxo euskaraz, mila, mila esker. zuek lotsagabeak, Benetan eh? guk erosi egin nahi genituela, Goiuri. Zuek zarete lotsagabeak, bai. Halaxe, Bai. kamiseta hau jantzita egingo dugu biharko bigarren kafea eta pozez eta pozez gainezka gainera. Ba, esan dago entzuleok bagoazela agurtu egin behar zaituztegula eta Maiderren kantu honekin udazken dantzarekin egingo dugula azken 2 minututako bide hau. Bihar goizeko 10:05ean izango gara berriz ere bigarren kafea zuekin hartzeko prest, informazioaren txanda orain Naiz irratian eta ondoren musikariarekin izango duzue ordu batetara bidean, bidea egiteko aukera. Izan ondo, agur. Keep calm and Bigarren Kafea.